Musika zuzenean telebista saioan talde berriak deskubritzen jarraitzen dugu. Gaurkoan, Bilbora etorri gara, Sutan talde ezagutzera. Taldeak iraupen luzeko bigarren disko argitaratu berri du Mauka ziguraren babesean. Entsegu lokalean indigo hitzordua taldearekin, laster abiatuko duten kontzertu bira ezagutzeko. Eta saidazu zuk zer nahi duzun, eta saidazu nola nahi duzun, ies egitea, azke sentitzea, gure zoramena, atzeraz begiratzea. Nik badakit zer nahi dudan, nik badakit nola nahi dudan, biharra noiz helduko, pentsatu beharrean, orainan no... Abiada biziko bidea egin du Sutan taldeak. 2016 urte bukaeran elkartu ziren, eta dagoeneko kalean dute iraupen luzeko bigarren lana. Hasi ginen laukote moduan edo, gitarra, basua, bateria eta ni abesten eta bultzaina jotzen. Eta gero pixkanaka hasten hasi ginen eta erabaki genuen aizen presentzia faltan botatzen genuela edo, azkenean momentu horretan guk entzuten genuen musikagatik eta hartzen genituen influentziangatik. Eta holan izan zen, pixkanaka joan bilatzen jendea eta gaur egun garen arte. Sutan taldea Alain eta biok 2016an sortu genduan, hortik aurrera serio hartu genduan eta 2019an estudio bateria sortu ginen, lehenengo diska egiteko, Aritzarregigaz. Pandemia etorri zen, diska desagertu zen, da pandemia eta gero barriro sartu ginen estudio baten, gaua estudioan, ja bigarren diska honekin apur bat eta aurreratuagoa. Baitasuna labaizetara, bakoitzak nahi duenari emanez bere garrantzia. Eskarrok doinuak izan zituzten abiapuntu. Sustraiak argi izan zituzten lehen kantuak sortzeko. Bai, betidanik sustraiak super presente daukaguz, baina bai talde asko gustatzen jakuz eta rollo Arcade Fire, ez dakit, Foo Fighters, eta gutzako da nahi dugun musika egitea. Mesklatzea elektronika, ska, edo trap edo reggaeton, bardin jaku, gustatzen baiaku egiten agiraren produktua, aurrera eramango dugu. Nik esango nuke aldrebes izan dela. Oso argi geneukala zer egin nahi genuen hasieran eta gero kontzeptu hori aldatzen joan dela denbora pasatu denean. Gaur egun bilakatu denera arte, esan ez dakit badauz abesti batzuk edizkan poperoagoak edo indiagoak ez dakit nola esan, ez dela bakarrik hori, hasierako kontzeptu hori, eskarrok, haizeak, gitarreoa eta aurrera, bilatu izan dugu horreri buelta bat ematea. Hasiera batean esango nuke, asko esparekoa dela beraien musika edo, ez dakit, ezagutzen direzen beste ska taldeekin, ez dakit, esatearren, Escape edo, jo que se, La Raíz edo horietako batzuk, edo hemengoetatik kortatu, esatearren, Eta esango nuke batez ere dela abeslariagatik, Alain, asko gustatzen zaio valentziar musika eta hortik badeko influentzia batzuk eta horien artean badago Zoo edo Okes Grases eta beste batzuk. Alainen gustuak hortik doaz. Betagarri esne beltza edo brinpasena. Kantu batean erreferentziak aipatzen dituzte. Betagarri, Obrin Past eta Esne Beltza. Musikan hasi ginenan guk geneuzkan hiru talde horiek batez ere. Orduan naiz eta estilo aldetik gaur egun ez jorratu haiek jotzen zutena bai nahi genuen aipamen berezi hori egin guretzat influentzia edo maizu izan direnei. Bai, txikitatik hori Betagarri batez ere Obrin Past eta Alain da biok bai gaiterukin jotzen genduan. Orduan gaitaren movida presente eduki dugu. Esne Beltza de rollo rumba hori da bai folklorearen movida itxik, baina bai, Betagarri, Obrin Past da Nebeltza, da sustraiak. Igo gailua maigabearen barruan, altuera gero eta ongiago aigartzen da. Ez dago eten aldirik zure planetan.
guztiak, tazuk araitzen dizkidazulako egunak, tazuk egiten didazulako dana errezagoa, tazuk argitzen duzulako nire bideiuna, zurekin eguzkia zelako inoiz eskutatzen, zurekin euria eta hotza ez dira ager. Disko koloretsu bat egin nahi izan dute, eta horretarako elektronika gehitu dute sinteen bidez. Bateriak indartu, gitarrak moldatu, eta haize sekzioa garatu dituzte. Diska honetan interesgarria iruditu zitzaidan murgiltzea anbito batzuetan ez geundenak ohituta ikutzera edo. Bai estilo aldetik, bai neurri aldetik, bai tonalidade aldetik. Esango nuke sinteen presentzia nahiko nabaria dela eta izan da guretzat gauza berri bat, elektronikaren mundu hori, bai baseak, bai sinteak eta horrelako gauzak. Disko honetan tema elektronik hori sartu dugu eta basua eta bateria gogor dabil eta bueno, bai, potente. Bai, sartu ditugu gauza berriak pizkat innobatzeko, zen ja ere, bueno, generalki musika ere evoluzionatu du pizkat. Eta, bueno, ere gaur egun sartzen dira programazio gehiago. Denetarik dago diskoan, nire ustez hori egin beharrekoa da, zen azkenean pertsona bat hartzen duenen disko bat, dena kanta bera, entre comillas, izatea, bueno, azkenean aspertzen du, ez? Eta, bueno, hori denengo danarekin konparatuta, bueno, pauso handia izan da. Bai, gustatzen jaku potentzia ataratzea. Egitea, sartzea hori sintetizadoreak edo elektronika perkusioak edo, baina izatea kaineroa. Ez da rollo Rammstein, baina bai hori bomboa negras, jeltzuk beti esaten dau bomboa negras, siempre. Da hori gustatzen jaku. Hori da, bai, apur bat, hasieran nire bai sartu nintzanean, bueno, eta lehenengo diska, horretan bai agertzen direla, adibidez, gitarrak bai daukala apur bat ez presentzia gehiago, ez da presentzia gehiago, ze presentzia ere bai badauka pila bat honetan. Baina egiten ebazan beste gauza batzuk, egozan soloak, eta bueno, ere bai taldearen, bueno, helburua edo aldatu den heinean, ere bai aldatu behar izan da. Ez dagoz adibidez solorik, baina dagoz beste gauza pila bat, dagoz adibidez gehiago, instrumental gehiago, bientoekin edo haizeekin, eta hori. Badara magu denboratxo bat jotzen, eta lanean edo bezala, egiten dozunean zube evoluzio bat, evoluzio prozesu batean sartzen zara. Eta evoluzio prozesu horren parte da gaur egun egin duguna. Orain gustora gaude egiten ari garenarekin, horrek ez du esan nahi hau dala gure helburu, gure amaierako helburua eta hemen geratuko garenik, ez dakit, baliteke hurrengoko diska guztiz ezberdina izatea. Bi izeneko diskoa Fruiz herriko Gau estudiotan grabatzen dute. Estudioaren baliebide guztiak erabili dituzte, eta kantuekin jolasteko aukera izan dute ere. Gaua estudioa, bueno, adain pizka bat erabaki zuen, bueno, jeltzu gaz hitz egiten eta bueno, eta frogatu genuen, eta benetan esperientzia bikaina eta sekudako dana egin dugu da uste dut. Ara jun baino lehen egin genuen nahiko lan hemen eta jeltzuren estudioan. Preprodukzio lan nahiko egon zan, horra al genuen lan gehien aurreratua eramateko. Geroan lehenengo egunetan gogoratzen dute bateria, gitarra eta basua grabatu zutela batera, eta gero haizen zera etorri izan, haizen momentua. Lehenengo ginen beste estudio batean, baina guzkia gure etxako, bueno, nire etxatu eintzat, da una pasada, ez, ikustea estudio bat horrelakoa, eta esatea, nago grabatzen, horrelako leku batean. Eta, bueno, hango jendea ere bai, ez bakarrik el sitio dala espektakular, baina ere bai jendea. Sentitzen dozu dagozala super laguntzeko prest, dagozala hor behar dozula, bueno, eta hori eskertzen da pila bat. Ja grabatu genuen gauan, baina lehenengo estudioan, ze aldatu ziren estudioan, hori, etxe ze aldatu ziren eta berriz sortu zuten, eta nada, plazerutza izan zen hor grabatzea eta oso gustora. Lehenengo bai, grabatu zela bateria, basua, gitarra, pizka bat base ritmiko hori izateko, eta gero hasi ginean haizeekin. Gero igual, instrumentu danak grabatuta dituzunean behar duzulako beste matiz bat emon gitarrei edo bateria perkusio suplementario bat sarri, orduan. Gogorrak, pieza batzuk gazelako, uste dute 3 edo 4
lau ordu edo 2 ordu lo egin genduala grabatu aurretik. Da gogorra, baina oso politak, oso politak. Gau estudia azkenean edaiko lo egiteko eta batuta gegunden beti, gauza berriak hor momentuan ateratzen ziren, baina oso polita, gogorra baina polita. Infrastruktura ardoan oso profesionala da, estatu batuetako itxura dauka, eta bueno, soinu ardoan ere oso esperientzia bikaina, eta oso posik. Zinte gehiago sartu dira diska azken honetan, eta bueno, ere programazioak, ere perkusio batzuk ere sartu ditugu, eta bueno, holan beste aurpegi bat eman diogu diskari. Soinu teknikari lanetan Jeltsu Jimenez aritu da, taldearen zuzeneko kontzertuen teknikaria. Zuzenean pilatutako ezagutza hori ezinbesteko izan da azken emaitzarako. Salto egitea besterik ez bada, amilbegi hutsa sentitzeko asmoa, arrezketaren erritmoa egingo dizu ezan da, mundu osoan entzungo da ikaratuko zaituen zarata, azkena izango da. Estudioa aukeratu baino lehen argi geneukan Jeltsurekin egin nahi genuela, berarekin lana ondo egiten dugulako eta eroso egiten dugulako lan. Eta aukera hori izan zen, azkenean gauan genekin familian bezala egon ginela, ezagunak direlako, Jeltsurekin etxean bezala egon ginela, eta batez ere emaitzarekin oso pozik. Jeltsuk egin dauen lana da, kristona ez urrengua, eta ez bakarrik taldearekiko, baizik eta diska nahaztu duen pertsona izan da, oso ondo ezagutzen du zein den gure dinamika, gustatzen saiolako egiten du lan, eta nabaritzen saio pila bat. Bueno, Jeltsu da super garrantzitsua guretzat, da ere bai taldeko kide bat izango balitz bezala. Ze gainera berak aportatzen duena, da ez bakarrik estudioan egin daikezuna, nik grabatzen dut, ez berak ere bai dauka hori kanpotik ikusten dau, edo entzuten dau, beste era batera, eta emoten dauz kontseiluak, emoten dauz, hau aldatu daikegu eta egin dezakegu horrela. Orduan, hau da zutanen lan bat, eta Jeltsuk ere bai izan dau pila bat izan da super garrantzitsua gaur entzun daikeguna entzuteko. Gurekin daramaia nik uste 3-4 urte, taldearekin teknikoa izaten, eta oso gustora gaude berarekin, eta oso gustora grabatu gendun hor gaua. Ahotsetan eta azpi ahotsetan sakondu du taldeak bigarren disko honetan. Alain Gutierrez taldeko abeslari arduratu da langintza horretaz. Bai, ahotsa baino esango nuke presentzia duena dela egin ditudan harmoniak eta ahots ezberdinak edo disko honetan saiatu naiz pizka bat jolasten. Ez bakarrik letran finkatzen. Ahotsaren pistaren barruan esango nuke badauzela beste gauza batzuk edo etxan daitezke onomatopeiak, horrelako gauzak ez. Eta horrekin jolasten saiatu naiz eta gustatu egin zaitegi esan. Uste dut gainera, horrek Alainek daki asko hobeto, baina apostu bat izan dela ahotsa ez bakarrik ahots printzipal bat egotea, baizik eta bertan apoio egiten duten ahotsak egotea eta bai zuzenekoi begira asko lantzen nahi garen zerbait dela. Hartuko zaituela, Haize sekzioan ere izan da garapenik. 7 moduan grabatu dituzte kantuak estudioan, Big Banderako formazioaz. Errealitatean taldean fijo, gauz 3, 2 trompeta eta 3 rock. Eta, horiet gutaz aparte, badago ere beste tromboi bat, lekitzarra dena. Bera etorri zen hautsenera jotzeko, baina normalean, etortzen da bakarrik laguntza moduan edo.
errealitatean diska entzuten baduzu, entzuten dire 7 haize tresna, eta horien artean, saxo tenorea, saxo altoa, baritonoa, eta gero bi tromboi eta bi trompeta. Bai, alase, batez be, azkenengo diskan, saiatu belako pixka bate big band estilo hori hartzen, eta 7 haize eraman genituen grabatzea. Nahiko kaotikoa izan den arren, oso esperientzia polita izan da, batez be, orain ez dielako hainbeste talde ikusten, hainbeste haize soinu ezberdin dakatenak, eta moten diote, ez dakit, aberastasun bat mandari, igual beste leku baten ezin duzu natu bat. Hautzeneakoa izan zen, nik uste, debut ez ofizial oso polita. Eta naiz eta 7 haizeak ez ginen egon, irukin, laukin, tromboia esan be. Uste dut ondo defendatu genuela eta gutxienez barrutik entzuten zana zen kriston pepinoa, oseak. Eguzkia eskutatzen, pixkanaka doa, itxasoak jan egindu, azken argizpian goseak erabakidu, honen amaiera, iluntasuna dago orain, guztion aurrean argitasurik ez dago, bizeko gahua usua izali egita, azken momentuan txuzko izarra izan zezko, bihurtu egita zure dia da bilegi, espazio galduta gau iluna helduda. Diskoa Durangoko Azokako Ahotsenea gunean aurkeztu zuen bandak abenduan. Laster abiatuko dute kontzertu bira berria, eta gaztetxeak, plazak eta batez ere txosnaguneak dituzte jomugan. Gu beti izan dugu gu zuzeneko talde bat garela, eta espero dugu hori diska hau gu oso sentitu garena grabatzen, zuzenean defendatzeko aukera izatea. Musikari bezala gehien gustoko duguna da jotzea. Ez dugu, bai, ensaiatzea, egotea, abestiak egitea, baina horrek kostatzen dago lan handia, eta gero disfrutatzen dena benetan da eszenatoki batean igotzea eta egitea ez dakit ondo egiten duguna, baina saiatzen garena ondo egiten. Eta hori da nahi duguna, bai. Eta gure jendeak ere bai entzutea eta, gozatzea edo ez dakit, dena delakoa. Nik uste zutanek asko irabazten dauela zuzenekoan, izan ere 7 haize gara diskan bai, baina 7 haize horieri merezi duten presentzia emotea oso zaila da, izan ere beste hainbat gauza dituzu, eta batez be Alainen ahotsak bai bere protagonismoa izan behar du. Orduan zuzenekoan bai da espazio bat non bota dezakegun dana, inolako problemaik gabe. Eta saiatzen gara, kanta gehienak konektatzen, jendea ez joateko nolabait, eta nekatzen du, bai. Guk nahi duguna ere da transmititzea gure abestiekin guk nahi egin duguna sortzean eta dolan, eta ere haiek entzutean, kantak entzutean, disfrutatzea gukin. Nik beti esan dut, txosnagune bateko taldea garela. Azkenean txosnagune batean jotzeak ematen dizu egoten dela jendea baliteke ez dela zu ikustela joaten. Eta hor dago, eta hori irabazten duzu be. Ez da areto batean bezala, areto batean joaten da nahi duena. Eta gu azkenean hortik ere jaio garenez oso eroso sentitzen garen gune bat da, txosnagune bat. Baina zure izarraren bilaketan jarraitu dezakezu 10 urtetan. Martxoaren 14ean Bilboko kafe antzokian ariko da sutan zuzenean. Hori izango da diskoaren aurkezpen ofiziala. Gutzako antzokia gauz astero antzokian. Hor, eszenatokian beti begiratzen, hau berria ipini da, ez daki zer, da gutzako antzokian aurkeztea da top. Martxoak 14 uste dut, Antzoki plazan joko dugu, eta nik uste hori kontzertu bat izango dela. Eta gainera STR lagunekin joko dugu, así que
Bueno, ja jo genuen pasan urtean, Antxokian, plaza oso polita da, eta bueno, disfrutatuko dugu pilo bat, seguru, bai. Saiatuko gara, bigarren dana osorik aurkezten, eta bueno, gero kanta batzuk bai sartzen ditugu, lehenengo diskotik, bai.